Kaixo, ni Iñaki Zapirain naiz eta ni arduratu naiz eskoletarako unitate didaktikoak egiteaz. Erakutsiko dizuet pixka bat nola antolatu dugun webgunea, hasierako horrian sartuta, topatuko duzu informazio orokorra eta argibideak izeneko atala, eta bertan klik eginek ikusiko duzute, ze helburu dauzkan, ze helburu dituzten unitate didaktiko hauek, ze iraupen daukan, prozedura nolakoa den, egitura, materiala erabiltzeko argibideak eta horren inguruko informazio guztia. Bi atal nagusi dauzka, unitate didaktikoena eta gida didaktikoena. Unitate didaktikoena ikaslei zuzenduta eta gida didaktikoena irakasleentzako. Bertan topatuko dute dituzte jarduerak gelaratzeko argibide guztiak eta hoixe. Aurtengo berrikuntzetan aipatuko dituzkenak ipuinaren inguruan ipuin kontaketa egin digu Gaizka Txamizo aktoreak eta hori ere txertatu dugu webgunean. Koreografia bat ere prestatu dugu espreski unitate didaktikoetarako, gorputz perkusioa eta esku jolasak erabiliz, eta tutoriala ere webgunean topatuko duze. Bingo musikatua ere, korrikako edizio desberdinetako kantak erabiliz, 22 pilota txapelketa, 22 garrantzia handia duelako aurtengo edizio honetan, eta ikaslea jarriko ditugu erreleboka pilota partidak jokatzen. Eta azkenik kajutak, bi kajut sortu ditugu, bat lehen hezkuntzarako eta bestea bigarren hezkuntzarako eta euskaltegietan erabiltzeko AEK-ko lankideekin batera. Hori da, ni Amaia naiz, AEK-tik, eta guk 3 lan egin ditugu. Lehena hori da, jolasa egin duguna, interaktiboa, eta bestetik unitate didaktiko baten baitan, korrika historikoa hartu dugu gaitzat, eta horrez gain horrekin batera aldizkari bat eta irakaslearentzako oharrak, hor daude proposamen didaktikoak. Horrez gain albisteak publikatu ditugu, AEK-ak prentsaurrekoak eman ahala, guk ere gure materialtxoak egin ditugu eta horren berri eman dugu, egunean bertan. Eta aurtengo berrikuntza kaso guraso taldeentzako beste unitatetxo bat egin dugula, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxe omenduak izanik eta ene kantakeko sortzailea Nerea Urbizu. Hori da proposamena eta kanta bat ikas dezatela gurasoek eta pixkat hori da gure aurtengo berrikuntza.